zen. Pelikula sukaldean grabatzen da gaur, zuzendariak Bruno Oteiza eta Ruben Trincado, protagonista menu ezin hobea. Se va a México. Mexikoko dokumental baten oinarritu dira zaporen nasketa sortzeko. Una morcilla nuestra de beasain y un caldo de alubias con unos frijoles suyos. Eta plater nagusia hauxe. Le llamamos la vaca láctea, que es carne de vacuno y leche. Un plato que es súper divertido. Estrak ere agertu dira filmaketa lekura eta badirudi montajea ondo doala. Kategoria. Iazko arrakastaren ostean, aurten ere ikusmin handia piztu du kulinari zinemak. 7 estreinaldirekin eta 7 afarirekin bat eginda daude ikusmena eta dastamena. Aperitibo moduan Lupe el de la Vaca dokumentala ikusi dute bezeroek, Mexikoko landa inguruko bizimodua erakusten du. Preciosa la película. Eta ostean harrituta utzi dituen afaria. Etorrigia pentsatzen gauza ona jango genula eta pentsatzen genuna baino bi hori jaten. Nasketa bat, zentzu guztien nasketa. Afari arrakastatxoarekin pelikulak zorioneko amaiera izan du.